Ikora gabon, Jaski. Gabon. Azotan hitzak soberan izaten dira. Bai. Onomatopeia hon bat dagoen lekuan. Onomatopeia hon batek asko adierazten du, eh? Momentuen arabera izan laike. Esaterago, hitz ez adierazi beharrean, gaur, gaurko zakua. Bai. Publikoa. Lehiakideak. Eta aurkezleak. Segurakoak. Gaudute lagun lehiakidea, beze. Eki Talier, gabon! Gabon, bai. Eki, bikoteren aldartea definitu beharko bagenu onomatopeia batean. Bai, Benetan? Betera noen leku hartuta zabet eta. Bai. Irugarren hori izan da igual ardura. Bat, ez da? Ardura, bai. Amin legia ere gertu daukazu, eh? Irureun euro irabazita, hori ondo dago, ez da? Ondo. Sozialean bazka irabazitu. Irureun euro! Ondo, baina? Geixiago nahi. Ondo. Kuadrilare bergaran... Diru zain, ezta? Irabaz ezatela gehiago, pentsatzen baitute, edo ala esantzun egin jaskik, partea badago kiela. Seguru. Argituko dugu hau, edo... Beste nomen hori bat, ezo. Zena zarete, kuadrilean? Amabos, tamasei. Eta, jende jatorra? Bai. Zakua irabaziko bagenu, arran omertan liherrek aterata, rondatxo bat bai, edo? Bai. Bat. Ez gehiago? Bueno. Ari gara asko luzatzen igual onomatu behin kontu. Ni gustara, baina. Zue pozik, bigote? Bai, oso pozik. Anima duta, zakoa irabazeko prest? Oso, bai. Zora barriz, sorte hon? Bai, hirugarren zaioa gure bergarako mutilean eta bigarren zaioa intzen eta izea. Hemen lehiakide barriak bazatoz behitartzu eta aurreko zaioan bikain, nerkak? Finaleraino iritsita eta irurunda berroita marreburo irabazita dagoeneko. Ondo, esan dugu, aintzen aizea, errigoran zabiltzatela nien, otzarak eta prestatzen hemen geukondo jateko eta euskal gintzari kasu egiteko eta laguntza hori emateko. Aintzanen oizarte eta baten batek, miluzerekin bat egiten badu, noizarte kampainan partartzeko aukera? Urriak 24tik azaroaren 14 bitarte da kampaina hori, saskiena, eta animatzea mundu ustea. Eta eskatu eta web horri zen eta barreta bar, beti moduen. Errigora.eusen, bai. Aizea, gero egiten duzu hau zolanak eta ez dakit, deialdi ez da dauen bat ematek parte hartu nahi badu proiektuan aukeri badau? Bai, noski. Adibidez, aurten azararen 9an elkartuko gara Ablitasen, otarra hauek prestatzera, gero Euskal Herri osoan zabaltzeko, baina bakoitza bere herrian ere egin dezake asko. Komunikatiboki lagundu, banaketan lagundu, eta... Ni komunikatiboki ez dago ikasi nuen eslogana. Nafarroako usta, Euskalari puzka. Horrela zaten da, eta? Hori da. Ondo, erdo! Arten aldatu dugu, Abai, nola da, urtengoa? Agerreko usta, Euskalari puzka. Ados, ja, nomo adem. Bale. Ningu anabarrorun, mozen du. Ondo, aintzene, aizea, ongietorri. Ia gaurre oso ondo pasatzen dugunen, batera. Eta kabo onbigote berriari ere. Ibai eta Raúl, zer moduz? Ondo. Bai. Bai, ez da? Logotxo. Nondi gatoz? Elorrizatik, sasoia, segulakoa. Ibai, kurrikulumazuk ekiren antzeko hauzte dut gainera, ez da? Zer ikasi non lan, zertan analizara? Hontxe lanien hau oinatin, Ulma Medical Technologies, na software garatzailea. Zertara? Software garatzailea, ados. Migruzen dagoa gu, sekulako softwarea, hemen puntuak eta igotzeko eta komodinak. Igual, Ibairi adimentxu aurkeztu behar diogu. Abaita ere. Hoi lagun barriletako, adimen artifiziala. Bizkanaka. Informazio asko data prozesatzeko, zure softwarea zaturatu gara alegia. Paul Zuberriz? Ni, ikasten abil, goi maia mekatronika. Zuk aurrena egin zenon beste zerbait, ezta? Ni bai, baso gintza inean. Baso gintza? Aritu zinen! Basuen, biherrien. Zerta? Ba, prozesatzen makinaz eukaliptuak mozten. Eukaliptuak akabatzen? Bai. Eukaliptuak du behar da, bai. Hori. Bai, ondo. Eta zer, irabazen ari gara? Eukaliptuen kontrako gerra hori edo? Bueno. Nik behintzat moztu ditidaz. Bai, eza, nik egin duen nire partea. Konta, bertako ez hartu, suposatzen dugu. Nik sartu ez, nik moztu da. Ni moztu! Bueno, ya! Zatu zela besteak, eta bain mekatronika ikasten. Hori da. Eta hori da... Beste mundu bat. Bai. Mekatronika. Eta hori zer da? Ez dakigu? Ba, hori makina industriala, mantenimentua, montajeak. Aha, zondo. Gauza hundia. Bai. Zakua bera betzela, xe. Zakua irabazeko prezi, bai? Bai. Diruarekin, proiekturik? Zer egingo genuke, irabazizkero? Botearen arabera. Hori da. Bueno, horretara goaz egituan. Azi pensaten. Hori da, animota zartean egitote. Zuek leku hartu eta erosegon. Bai. Eta zi pentsatzen zer egin. Mil luzeko zakua gaur, 2000 eta bederatzeren un euro! Eso no.
Txalo, bai, adarra jotzeko ere prestetorri gara? Bai, bai. Laudi, ikastolako laguna, gara batzue! Eto, animatzeko prest, danok Ibai Paul eta Eupada zeuei. Beste zeuek erabakiko duzuelako zerekin hasi. Miluzen lehiatzen. Zeuen zat, fotokumeak, tribuaren berbak edo ikusi makusi. Fotokumeak. Ondo, beste bertzolari batzuk. Ondo. Ekilier. Ikusi makusi. Ikusi makusi. Eta ondo? Tribuaren berbak. La tribuaren berbak, aintzen eta izari kontu zonekaz, zonepe bertzolari zeti ez eta. Ba, ekilier hasiko gara. Beldurtzen zari ezuek arimen gauarekin eta. Nola? Arimen gaua, ateioka daukagu. Ah. Kontuz, ikaratu barik, eh? Batetik sortzira, ikusi makusi, irudiak. Katu beltza, xaguzarra, kandela, mamua, mozorroa, ilarria, garezurra, kalabaza. Eta azteko, eki, kandela. Iru. Katu beltza. Bat. Ilarria. Zazpi, ez. Kalabaza, alier? Sortzi. Xaguzarra. Lau. Mozorroa. Lau. Garezurra, Lier. Bost. Mamua. Lau. Kandela. Iru. Katu beltza. Bat. Ilarria. Sei. Kalabaza. Sortzi. Saguzarra. Bi. Mozorroa. Bost. Garezurra. Zazpi. Aupa! Ibaik eta Paulek esan dute, jarriko diegu ikusi makusi eta ekik, bai, bai, jarri. Ondo, eh? Espezialista, proba honetan, eh? Bai, bixan astu da, mamuakin eta mozorruakin, baina, bueno. Emozio bixka bat, emanda? Oso ondo. Ego ondo, bikote, zara barri! Maintzane eta izea tribuaren berbetan, ipar ego Euskal Herriko hitzen arteko trukea proposatuko dizuegu. Prest? Bai. Hau etxe, ba, berbak. Eta denbora. Neor, aintzane? Neor. Akort? Ados. Ondo. Mespretxatu? Nardatu. Uh-huh. Entxeatu? Saiatu. Ikain. Eduki izan? Ukan. Bultzatu? Usatu. Zer da, hau? Apairua? Otordua. Eta... Aberea? Kabala. Apazuet! Ha, ha. Oso emozionante izan da, zira maiera. Bere erantzunak, bai, danak, un puntu hau batzuet! Gira egiten, Paul. Eun, beste egin beharku. Ondo, txirritatxok. Bai, zer dio? Ba, bidaiatzie. Maite du? Bai, maite du. Maialen maite zuen, orain Maialen ez da. Ibai Paul lagunak behar ditu txirritatxok. Asmatuko dana? Zuen hitzak. Zuen hitzak, zuen oinak. Lau erabili beharko, bostoietatik. Eta... Nola ez topatu euskaldun? On... Ez. Frantzi aldean. Ondartxetan. Nola ez entzun arratsalde? On. Hori bai. Benidormeko. Ondartxetan. Nio. Egun on entzun daiteke. Boizen. Aupa jakan. Kaletan. Euskaldunen bat ipar. Polo, pollo, poloan. Bai, hobeto poloan. Bai ez egon. Tabernetan. Lasai, Paul, lasai. Iritsi berriak eta gero egia proba aukeratu izana, badela hankera tiro gotatzea nola baita, eh? Baina buelta mateko ere denbora badago, ikustagun. Bueno, horzea katxo batzu, ala agarzo pentsoak, irurekin hori da puntu dute. Baina ausart, eh? Ondo. Eta usardiare garanti handikoa da, mil duzen. Da, txirritatxo, ontzat, kuadrilla barria, ondo, Ibai Paul. Bertxolaria badago, zuek jaletan, ondartzetan, tabernetan ibiltzeko prest. Ekilier, jero moguz? Ondo, ondo. Berne, hartu lekua, aintzan eta aizea bestaldean, lehenbiziko erronda, ba, torreta, demora!
Euria. Dantzagin euripean. Oso ondo. Ba, bai. Oso ondo. Zain maiua jo. Zun... zurgina. Zurgina, arotza ondo? Arotza, bai. Zer dira? Guraso bat, apaisa, apaisa ipuña taindakoa. Kontatzen. Bai, guraso bat, haumea. Bai. Ipuña kontatzen. Non? Oean, lo egin aurretik. Ados. Zer dira? Oso, oso, bai. Oso, oso. Bai. Zei puin? Zei puin? Zei puin ze bertxiotan? Ez ez, dena esan duzu, baina pixka luzatze aldera, edo. Bai. Txano gorritxuren zemagarren horria zen? Berrunda hogei. Berrunda hogei, ondo. Bertxio luzea, eh? Ez epidaia egin duen txanagorritxuk, ez da? Baina badau. Bertxio luzea, eh? Bertxio beroa dau txanagorritxuna. Danak, irurogeina puntu, oso ondo. Bai? Bai, bai. Zertarako behar duzu burdi hori, eta... Ba, otxoaren lagun egiten da. Bai, eh? Oso lagun, eh? Bai. Bueno, ikusetago ez da pelikula hori? Errigororekin, ale bana etxera bidaliko dugu. Erakarri garra dago, jendea, bestela ere, aintzenea izi hartu leku amezadez. Ibai, Paul, beste aldean. Ibintzi, Ibai, usara den alde, eh? Oze, demora. Tigrea. Zagua. Zagua. Arapakaria. Bai. Jaten. Arapakaria, bera arapakina jaten. Zer rei dut. Bat, bat. Ze animali da? Tigre bat. Ez. Lehoi bat, arratoia, zagoa... Bigarrena, bigarrena! Bai? Etxe bat. Motxila. Ondo? Kampinenda bat. Kampina, bai. Ea ba, rolak abanatu eta... Igeri. Igerik eta lasaketa bat. Hori da. Igerik eta lasaketa bat ikotzen. Bizitza... Sokorrista, igerilari bat salbatzen. Bai. Bai, bai. Bat falta. Eta, lemizikoa? Bai, ondo, ondo? Tigrea. Ez da tigrea? Lehoia, jaguarra, puma... Ez? Otsoa. Otsoa, txagurra... Eta zer egiten du animaliak? Barre. Bai. Berandu? Bai, bai. Atara dugu baina, bai. Gero soroslea hasi da itotzen ari dena uretan salbatzen. Naiko lan bat zuen eta, baina, sartu da. Zer zertxu bai, berrubaina puntu, zorroka aiuetara. Ibai eta Paul, behar ditut bilena, puntuen bilea. Bai. Bai? Bai. Artu lekua ba. Ekitali errezaldean. Hirugarren erronda, ea zerra datorren. Demora. Segela jaten. Jogurra jaten, sopa jaten. Sopa zurbatu, espagetiak. Bero? Espagetiak. Fideoak. Fideoak, oso no. Txirula, jo. Bai. Flauta, txirula. Txirula, bai, txirula. Txirula. Zapata hondi pelotan. Voleibolean jokatzen. Voleibolean ondartzan, areatan. Bai, zer egeiago, zer baino jokatzen. Tantua egiten. Tantua egiten, o... Bai, zer da? Baloia. Rematia. Ondo, irabazlea zein? Ibai irazten. Ba, ondo! Baina, luzatzen. Ze ondartzatan. Ibai, Paul, ze ondartzatara, zuten zari, lorrizatik? Kaletara joten ga normali. Kaletara? Ondartza gutxe, baina kala. No, no. Lekeiten gure. Lekeiten ondaru hartia, no. Zerria, sekretuak? Ederto. Batzu bai. Bai, abri. Leku honak zaintzut izen. Ederto egiten asmatzen, iruro gaina puntu! Ero klifikoak. Eki lier? Lierrek egin du. Zuen superbotereak martxan jartzeko beste gune bat. Ekin betaurrekoen. Ekin betaurrekoen boterea. Bai, bai, kontuz. Ba, lehenengo eroglifikoa, adi danok etxein bebai, hause, den para. Nahi gabe, zapaldu dut. Malardo, kakalardoa. Kakalardoa, osondo. Kamala jarriz ikusten dugu. Kamala, enerik jagaizik ordezkatu, kakala eta ardoa behien. Kakala ardoa, osondo. Ekiren betorrekoak izango dira, kaso? Bueno. Ondo erto? Eta lierren talento ere bai. Bigarren eroglifikoa den para. Pertsona horrek badu. Kate... Bai? Kate? Bai? Baderantzunen esati? Kat... Osatu? Erre. Zelakue? Kate... Kategoria. Hori bai, osondo. Kategoria.
kategori bat ikusten dugu, kategorria, erre bat kendute, kategoria. Oso ondo? Ze kategoriarekin lider. Ondo. Epa, eh? Keinu eta guzti, zorra garri, ondo ondo bigote! Barra! Aintzen eta izea, ekan. Baiza, ekarri. Egingo ditugu, errez, osatutuko ditugu. Neskak, lehenengoa denpora. Noiz, hasiko da. Merkealdia. Merkealdia. Merkealdia, bikain! Azola, merkel, elekin dute merke. Zaldia, azteta kendute aldia. Merkealdia, osondo. Errazegia izea. Bigarren eroglifikoa denpora. Para xutista izateko behar duzu... Aurrean hori da... Au. Bere... Au. Au. Aurrain. Sardi... Au sardia. Oso ondo! Oso ondo! Urrearen zainutin ikua aurum. Au. Eta sardina bat ikusten dugu, erreken dute sardia, au sardia. Oso ondo! Osardia eta monitore hon bat, aldela. Ni behin joan izan ausardiarekin bakarrik eta... Eizu! Bai, bai, birritan. Uf! Behin kolpetxo bat ere hartu genuen. Bai, zera! Anekdota, nire memoriak lehizterri jatziko ditut, Erne. Egun bundu bikote oso ma. Benetan, eh? Bai, bai, egin dut, egin dut. Polita, polita. Beldurtu ban nintzen. Handik, bota. Ja. Dinot. Ibai, Paul. Paratxute batetik bota edo eroglifikuek asmatu, zen nahiago? Bota, bota. Bota? Bota zeuden buru, eh? Duel, bai. Ondo. Una, amen be bai. Hori ba. Ezo zer egiten du. Animo. Lehenengo aden fara. Arratxaldean irekiko dute. Topagunea. Iesiko gara, zer? Topagunea. Bai. Jode. Oso ondo. Topa egiten erantzio egin topa. Gu, abierazten du, irudi horrek. Neona, N-E. Zein jokimiko eta topagunea. Hori da, ikusi dutu, Ibairen softwareak nola funtzionatzen da. Ez da, zen horra. Egarra ardoa, egarri, ez ez. Dena pieza guztia garri, eta eroglifikoa ia bukatuta. Hori be, igual ez da taktikarik onena. Ba, bako izan gari. Ibai Paul, bigarrena denpora. Egun ez ere egoten zara. Nor da? Ametxetan. Bale? Ibai, gaztu. Ondo. Ametx Arzaiuz, lertzulari ikusten dugu. Ametx. Eta irudi horren barruan, ametxetan, oso ondo! Eta soburra martxan garrita, Ibai, zema puntu dira hauek? Eskatu nahi zundanak. Egun, egun, egun dira, egun dira. Egun dira, egun dira, egun dira. Oso ondo! Jaski, marketingaren aroan bizi gara, eh? Bai. Dena da, iragarpen, iragarki. Geroz eta zailagoa da, noski, originala izatea. Bai. Estu inguru honetan, nahi meste dago eta. Gero batzuk, originalak izateko asmotan hasi eta nastu ere egiten dira. Rubenek, kalean zebilela, honako eslogana topatu baitu. Esku gorri harrapatuta, une honak partekatzea. Originala bada. Esku gorri harrapatuta. Ez dakit. Eta saiatu gara, hau, destifratzen. Ez dakigu. Ibairen softwareak zerbait destifratu dezake hortik. Ez dut ez. Originala da. Erosiko dugu, ez dakit, ze saltzen ari diren ere ez dakiguta. Ruben, dejo dizula, eskerrik asko bihazte gatik. Ondo, bueno, bueno. Bai. Ruben, bihazter. Esku gorri. Esku gorria ditu gure publikoak hain ez etxalo jota. Erne, bator. Minuzeko eskuaren deia darra. Ho! Gindartxu, eh? Epa! Aurrera, Milduzeko eskua! Ia bazue! Oso ondo! Eikita lider! Aurrera ba, Milduzeko eskua. Lehenbizikoa zuena. Agoa itxita mantentzen, jakin behar da. Izan zidan, egin baino gehiagotan. Ilazkik, bueno. Nik gitsi, Andere noren batek. Bai, bizan gara. Lehenbiziko, adera, Euskal Herriko ze lurraldetan dago, kanpezu. Nafarroan, Zuberoan, Araban, Bizkaian. Araba. Araban. Bai. Ba, kontsonantea biltzen hasiko gara eta bokalauke bai. A. D eta A. Eta entzun. Ah, ereki diren, ze kantu entzun dugu. Kalambreak, dantzalekuan, porru bat eta egun hon. Kalambreak. Ondo! Kalambreak! Kalambreak! Ondo? Ondo?
Entzun, gozategiren superfanak garrala badaki Euskal Herria danak, ez da? Eta mi luze onak hauek? Mi luze irabazi zuten eta korrika ingen duen batera. Ze bokal! E. Epa. Hago etxita mantentzen jakin behar da. Probatu nahi duzu edo aurrera. Aurrera ingo dugu. Lau hauetako zein asmakuntza da zaharrena. Fospoloa, hegazkina, aspirina, arkatza. Arkatza. Oso ondo. Ze asmakizun honak, danak. Zeta, ze bokal. U. U? Eta lierrek dio, txatxa, ikusi dut, zerbait. Eta askatzen zaituko da. Ea ba. Aditu nahi ez duenak, ez du esan behar. Berez, hau. Ez pasade entzuteko prest. Bai, Eruxe! Komo dina, bergarara! Komo! Osando! Ba, intzen aizea, ez da greboterik egon, ez da gon ezer, orduan zegoenari eutxi beharko. Bigarren eskuak dio, adidanok, ilargiaren arauak. Lehenengo rondan. Zein eskultoraren da bakearen usoa lana. Nestor Basterretxea, Dora Salazar, Eduardo Txillida, Jorge Oteiza. Nestor Basterretxea. Bikain. L, eta bokala? A. Adibidez? Hortxe hiru. Entzun aintzen aizea. Ze kantu moto dantzun duguna, zer zan, fandango bat, ariñarin bat, porruzalda, kale jira? Ariñarina. Osondo. Bai, bai. Ariñarina aurre atatzera. Fandangue, holan, ariñarina aurre atatzera. En eta, bokala? E. E. Aintzane, aizea, beste galdera bat. Hirugarren errondan. Nortzuk dira argazkiko pertsonaiak? Andoitz eta Gorane, Txomin eta Katxalin, Ainara eta Peio, Nekane eta Suban. Andoitz eta Gorane. Oso da. Zepikote hau, eh. Bokala? O? Andoitzek dauka Fimositis, esaten zuen. Holan. Ilargiaren arauak, askatu? Edo beste galdera bat? Beste galdera bat. Zein hitz eskutatu dugu Zuken Ataldearen oroitzen kantuan? Larun bat zapatu ostiral jaiegun? Zapatu. Oñati nada, Zuken Ata. Oñati arrak. R. Beste bokal bat. Gertu gara, ja, eh? I. Baina ondau, niu. Niu, niu. Bai. Zaplazteko bat denetik dago. Claro, bai. Saietuko gara? Askatzen, bai. Hilberan egonaz ez erein inoiz inolaz. Esan zuten herri gorako, eh? Osando! Bago dira! Lehenbiziko eskua, lehenbiziko komodina. Bigarren eskua, bigarren komodina. Ibai eta Paul. Iogaren, komodina. Noski ba. Azmatuta, komodina. Hori, hori. Hauze zuena. Eguraldi iragarle. Lapurdiko zein udalerri ikusten dugu argazkian. Uztaritze, Kanbo, Urruña edo Arrangoitze? Arrangoitze. Arregotea. Uztaritze. Urruña. Ondo. Elista hori, adibesgarria, bale. Eze, bokalak? A. A. Askatzen hasiko gara, bale? Ibai, Paul, entzun. Segulakoa. Ze talderena da, Aitxabela, hita! Jozelu anaiak, eh? Jozelu anaiak. Zuzenean. Noski ba. Osondo. Te, bokala? O, hamelo. Hori da. Aurrera ingo dugu. Bai. Ozen ba. Nola dute izena gizako hiru piramide hauek? Mizerino,
Krefren eta Ramses Keops Seti Tetis. Ramses. Keops. Oso ondo. Tetis izeneko hori badago? Bai, faroi, bai. Tetis. Bai. Tetis. Ekilier, jokala? U. Seti be bai, Ramses be bai. Eta? Askatzen lanak, aurrera ba. Ramonesen zet diskotan dago Blitzkrieg Bop kantua. Blitzkrieg Bop! Segura ba. Road to Ruin, Subterranean Jungle, End of the Century edo Ramones. Bai? Ibai, Pau. Ah, guzare, de, ba, ha? Bat? Subterranean Jungle. Zer gotea? Ramones. Ondo. Ondo, disko azala, kamisera, eta ezagunak. Bokala? Bokala? O. O. Eta honekin azkatu, edo? Ez? Bai, azkatu. Eguraldi iragarle. Bai? Itxas gorri daude... Naiko lan! Azken aukera, Ibai Paul, bosgarren erronda, Erne, eh? Ze izen du argazkiko janari motak? Poke Bowl, Akai Bowl, Buddha Bowl, Durian Bowl. Poke Bowl. Uri, beste ba? Akai Bowl. Bai. H eta ze bokal? I. Beste lago itxura du honek. Itxas gorri haize ugari, itxas zuri haize euri. Ondo ez? Bai, horixe! Ondo! Bigarren komodina! Ba, Marta, ayuda zuen alegizugu, une mesan, laren de irurogeita Marta, bizkola din bergaran! Ibai Paul, zuek ausart. Ez zerrez galtzeko, ederto. Baina zer gertatzen den, guztia posible, momentuz. Ekilier, zer buk erantzuten hasi bi komodinekin. Lasai, lasai, egiteko moduko ariketa. Zein da zuzena lehenengo errondan, bostanka, baino gehiago, dauzkate. Erlea, armi arma, zorria, olagarroa, matxin saltoa, koiotea, tximeleta, karramarroa, kangurua. Okapia izkira. Olagarroa. Zuma ditua? Zortzi. Aintzen aizea? Armi arma. Beste zortzi honek? Ibai Paul. Karramarroa. Amarrakakoa? Ekilier. Erlea. Sei ditu, hiru alde bakoitzean. Aintzen aizea? Zorria. Sei hanka. Ibai Paul. Tximeleta. Honek ere zeian, gaitu, bai? Oso, ondo zabiltzate, Ekilier, bizuzen. Izkira. Amarranka txiki. Haintzen aizea, osatzeko aukera. Matxin saltoa. Komo dina erabili gabe. Ba, zuzen, marrena marrundu. Oso, ondo. Bitsi, bitsi. Haintzen aizea, zegoek erantzuten, hasi bigarren errondan. Pertsonaia betaurreko dunak dira. Clark. Kent, Cruella de Vil, Nobita, Carl Fredricksen, Velma Dinkley, Vilma Riketarra, Aita Pig, Kim Possible, Disneyko Gepeto, Harry Potter, Edna Moda. Harry Potter? Ezin beste guak, ez horreko egin. Ibai Paul? Nobita. Buskatu ere egiten diziote, tarteka. Ekilier? Clark Kent. Superman ezenean. Ekik bako itxurie. Bai? Bai. Eta gugaztu telefono kabina bat, honek hartu. Aintzera izea? Disneyko Gepeto. Bai horixe. Honek irakurtzeko geukiko dauz. Lanien aritzeko. Ibai Paul? Aita Pig. Eparen aita betarroko guna bai.
Ekilier. Belma Dinkli. Eskubituko Belma bai. Aintzen eizea, bizu zen. Carl Fredingsen. Up filmeko agure super maitagarria. Betorko, una guere. Edna Moda. Ba, taula osatzeko aukera. Arri garritarrakeko, ah, bai, bize moda diseinatzailean, eta markuntu, zato. Arri garritarrako, no? Bai, hori da. Ibai Paul. Ez du dago kontua, eh? Iepa, urbiltzen, bale, edo zer gerta daiteke, hirugarren errondan, Eibarren mugakide dira. Deba Ermua, Elgeta, Soraluze, Elgoibar, Bergara, Azpeitia, Zaldibar, Markina, Txemein, Durango, Etxebarria. Bota bat. Etxebarria. Iparraldean mugakide, bai. Ekilier. Ermua. Mende baldean. Aintzen aizea. Soraluze. Ekialdean, hau. Ibai eta Paul. Elgeta. Ego aldean mugakide. Ekilier, komodinak ere badituzu, eh? Komodina. Markina Xemein, agertu du. Aintzen aizea. Zaldibar uste dut. Komodina baduzu, abantaila beba, erantzun bat. Zaldibar. Zaldibar. Mende baldean mugakide. Ibai Paul. Elgoibar. Eki aldean. Komodina. Ba, urrezko komodina, kasu honetan. Horretarako dagota. Bergara, noski baina komodina, horrena, nago horretu bar puntu. Bergara, da. Baina baki dugu, 600 puntu Bergaran, ekiko eta Lierrek, 580 puntu. Aintzanek eta aintzeak lekaro zafailan, Elorri Ibai Paul, oso ondo, lagun damarren geratu gara. Leia, ez du da ikusi dugu. Bai. Komodinik ez eta hortxe izan ditugu arazotxo batzuk. Ibai Paul, pozik alere edo? Bai. Oso polita. Aurrean zen ere izango dugu zuen berri, software gintzan, mekatronikan. Errek iroletan beha, eh? Baita ere! Ibitzen zara, Ibai? Bai, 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 entzait dugu Elorri on talde bat. Benetan? Gozolo errek iroletan taldea. Eta ibilten gaz. Eta herriz herri horrela plazak eta... Ba, hontxe, zapustu pare bat eta erakusketa pare bat. Eta zetan, zer egiten? Hontxe, herri jasotzen da herri tiraka. Aiba, aiba. Izena, errepikatuko dugu? Bai, bai. Gozolo. Gozolo herri kiro altaldea. Zora, herri. Errekorra zenbatean dago, momentuz? Momentuz hori ezin da esan. Ados, Juan Plaza, hori plazan ikusen da. Bikote, plazerra. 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 Finale medietan! Betera, noek, leku hau egin da, egita lier. Bai, bai. Eta bergara erantzun aurretik, komodin ere erantzun dugu, eh? Baina zan trampa despistatzeko... Ah, bai, eh? Nara pentsauta, nara pentsauta. Kontuz, eh? Tensio pixka bat ere, lehiak hortasun ere ikusten ari gara orduan, aintzen aizea, zer diozu, eh? Bai, bai, sumatun da. Gainan engainatu gaituzte, eh? Guz genuen esango bergara horregatik. Ah, egira, engainu horiek ez dakiz okatira malioko duten. Hemen balio duena da, zuzen eta bizkorro erantzuteak noski. Aintzen eta izea, zuek lehenbizikoa kortan, hartu lekua, sogat iraragoaz. Demora! Ze taldetako abeslari nagusia zen Aurora Beltran. Mozedades. Taurez zurdo, ze koloretakoa zen marrazki bizidunetako Isidoro katua? Laranja. Laranja. Zein da, frantsesezko zuleil hitzaren euskarazko adiera? Eguzkia. Bai. Zein beste udalerrirekin elkartu zen Maule udalerri berria sortzeko? Leixterre. Bai horixe. Ze hiritako futbol taldea da Hibernian? Paso. Edimburgokoa. Nola du izena Asier Altunak zuzendu zuen Amona bati buruzko filmak? Amona. Amama. Zein musika festival eginda estreinakoz arberatze zilekoan? Paso. EHZ festivala, ze herrialdetan jaio zen Tadej Pogačar? Eslovenia. Bai horixe. Zein herritako inauteri ezagunei kantatu zien Kortatuk? Ituren. En Tolosa, inauteriak, zein idazle idatzi zuen bigarren sexua liburua? Simone de Beauvoir. Bai horixe. Nor da, medikuntzako Nobel saria jaso duen euskal herritar bakarra? Paso. Santiago Ramón y Cajal, nola esaten zaio Iruñerriko autobus zerbitzuari? Villabesa. Villabesa.
zein disiplina artistikotan erabiltzen dira bemolak eta sostenituak? Musikan. Musikan. Zein kiroletan egintzen ezagun Almudena Cid? Paso. Gimnasian, nork jokatu ditu partida gehien gizonen Realaren kamisetarekin? Xabi Prieto. Bixio Gorrizek, zein da Euskal Herrian urtarorik motzena? Otsaia. Negua, urtaroa, zein lurraldetan dago txorrieri, txorrieri ez dut, lehenik edo, zein da? Ai, ai, ai! Txorrieri Bizkaian eta, urtoritasunak egia, bai, bai. Sokatiran ja azkartasunak. Zein da zure hilabeteri guztokoena, aztelena! Presaka. Eki li erzen moduz? Ondo. Ondo. Final txurik ezin, gaur. Es, bueno, momentu zatekin, irurren eurorekin, eta beste aukera bat urrengo miluzen. Bai. Apazue! Babikoten! Nafarra Aizea somatzen da platoan. Aintzan eta Aizea. Finalean, bigarren ez jarraian. Bai. Bi saio eta bi final. Hori estatistiketan da eguneko... egun, hori da. Ondo dago, eh? Oso ondo. Bai. Oso ongi, bai. Osa nahi du, gaur, diru gehiago irabaziko dugula, segur. Bueno, asko zegia gure, bai, agian, eh? Gaur, jokoan... 2000 eta... Berena ziren! Una, una. Publiko berriz, jateko modukoa, laudio bandak esango lukemo... laudioko publikoa, laudio banda! Finalean jartuko gara, etxeko deialdi eginda gurekin bat egiteko egunea dela, zain egoten die, eta finala iritsi da. Aintzen eta Aizea, Nafarrak zuek, ondo, Bizkaitarrak ni, Gipuzkoarrak zu, erto, dinot, gure herriz dira purtsuet zatituta dagoelako, datuekin egingo dugu jolaz, EAEko datu batzuk eustatetik atara ditugu, Nafarrako datuak Euskara Bideren datuak izango dira, Iparraldeko datuak itxasuko eustapesak emanak dira, adi, polita da, eh? A ber. Egingo dugun ariketa, eh? Zorte hon, biztanleen euneko 80 baino gehiago euskaldunak dira, denbora. Ara maio, bai edo ez? Ez. Legeition, bai edo ez? Zerain? Bai. Iurreta? Bai. Bai? Ez. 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 Lesaka? Bai. Tolosa? Bai. Bai. Bermeo? Bai. Itxasu? Ez. Azpeitia? Bai. Musika? Ez. Bai. Bai. Areso? Bai. Egiaztatu egingo dugu. Labo gatz. Tolosa. Tolosa bai daundia, ez? A ber... Iurreta aldatzen du? Eta gait, bale. Eta musika fuera. Bai. Baina, saiatu gaituzke. Eta zerain. Zerain. Zerain, bai. Zerain ez. Txuliko gara, txera. Denarekin eta... Musika... Biztan lehen, erneko laro gehi baino gehiago euskal izuna da. Hori da, jakin nahi duguna. Zein ziren. Horrela zi gara, ez? Eto los... Ah, bai. Eta ziren dago gaizki. Ezakit. Areso fijo. Musika entrako nuke baiet. Beste gira estapen badaukazu egin aldaketak, eta gero lanerako denpora daude bai, ez galdu. Bermeo aldatzen dugu. Lezak eta baiet. Lezak eta baiet. Egia estatu. Bai. Biakat. Biakat, musika. Eta... Ai, hori nire lau. Txibar genuen biretik. Aintzen eta izan. Euskal Iztu nahi buruz galdera gineta gero, orain urrezko galdera nahi danok, biztanle gutxien dituzten biak dira denpara. Areso? Areso, fijo, bai. Eta... Zerain? Zakit. Aramaio? Ez, aramaio da hundiago. Bai. Esaka? Zerain patuko? Ez, zer euski, pozkan zerain da horretz. Bost, segundo. Aukeratu, aukeratu! Venga, eta esa.
Ufa! Demora mugekin jolasean. Pentsatuko gehiago. Ez egingarri ikusten zen hau, baina. Biztanleen ehuneko 80 baino gehiago euskal hiztuna da hori jakin nahi izan dugu. Lekeition bai? Ehuneko 83,62. Beti ere euskaldunak. Aupa zuek, eh? Herri ederra dalako, Lekeitio eta herri euskaldune, oso ondo. Zerain, baiezko eremuan bai? Ehuneko 80-ko langare gainitzen du, pentsa. Azpeitia, bai? Ehuneko 82-ko datuarekin. Mundialak. Areso, baiezko eremuan, bai? Ehuneko 80-ka dira hemen, bai? Langatik ondo gora, hauek ere. 200 €? Tolosa. Ez ezko eremuan. Zuzena da? Bai, gehiena, baikara euskaldunak bertan, baina 80-ko langa gainditu gabe. Ehuneko 80-ka. Bai, asko da, eh? Bai, asko, asko da. Bermio. Ez ezko eremuan. Herri euskalduna zurie, herri euskalduna nirie. Bai, horixe. Ehuneko 80? Ez. Tolosa baino gehiago, ehuneko 71 ingurukoa da, datua. Ia egin, herritarrei, deialdia. Hori hori, 80 erantzeko ez da? Ia ba, gure umetako Bermio euskaldun ezan eta gaur egun nadin batetik gorakuek bakarrik. Hau pazuek, euskaldun, takun euskara politxegaz. Listo. Itxasu, ez ezko eremuan. Osondo, haintzan eizea. 350 € pilatu ditugu. Musika. Busturi aldean, hortzi biligara. Azken orduko aldaketak ere bai. Bai ez, bai ez. Ai, ai! Musika, ez ezko eremuan karri dugu, zuzena da? Ondo zegoen bai ezkoan, 84 erabilerakin. Ala maio ere ala jarri behar genuen, 86 baita, eta langa horretatik behera, jurreta, eta lezaka. Gertu, lezaka esate baterako be bai, baina... Bai, 178 datuarekin. Ondo. 350 € haintzan eizea, aize ondo, eta 1000 € irabazita asko zapeto. Bai. Hemen tratuak grabatuta egin behar ditugu. Herri gorerako zemat? 125. 125, eh? Bai, bai, zazkiago izan. Ondo, ondo. Gurtzako? Gero itzen dugu. Haintzan eta izea, urrezko galderan, biztanle gutxien dituzten biak dira, galdetu dugu, herriak kokatu dituzu eta badakizu zeintzuk diren, gitxi gora bera. Areso. Aukeratu dugu, nahiko argi, hau? Bai. Areso... Hasieratik, hortxe, zerrendan, baietz. Areso, haintzane izea di, zuzena da? 267 biztanle ditu. Baina ze 267. Ez dakizu zenbat kutxa eskatzen dituzten. Bai? Pila bat. Ze ona. Festa oso ona gane. Bai. Haintzane eta izea, eta zerainen zenbat kutxa eskatzen dituzten? Bizkaia zaigu tokatzen edo, Gipuzkoa edo. Goierrin. Goierri, Gipuzkoa. Goierrin, zerain. 1000 € irabazteko aukera. 1000 € irabazita oparitan. Zerainetik bueltatxu beto txara batekin. Herriko plazan balatzen hazi. Ezagutzen abintzat. 1000 € joko gana intzan eta ize aurrezko alderan zerain erantzun zuzena da. Baina! Urrezko galderan erantzuta, 1000 € eta 50 €, irabazi ditugu eguneko haintzan aizea. Zerionak, zerionetan! Hauza eta zuek segi, gure herri euskaldun zen!